Nik futbola izen zen umetan nire pasiuak ero hori galtzen junda, eta oin da momentua ez dutena futbolik asko, ez bat ere oso gutxi ikusten dut, ez jarraitzen asko, urte asko izan dialako, baina umetan nire momentu zoriontsuenak San Miguelen ere baloi bat lotuta dauz, nire memorian. Neu bakarrik askotan, txapiari jotzen, frontoia neu bakarrik berbetan, neu bakarrik jugadoriak banitz bezala lehenengo mailako jokalariak, neu nire buruari pasatzen nion, umeak daukagun imaginazio handi horrekin, da baloi bat lotuta dira nire momentu zoriontsuenak. Baina gero ja pauso batzuk ematen joan ginen, eta ja 12-13 urtekin Elgoibarren hasiko nintzen jokatzen, ja federauta, eta ja 14 urtekin realera etorri nintzen infantietan jokatzen, orduan ja gauzak pixkatatzen ziren. Elgoibarren jokatzen dabala, Espainiako selekzioak 15 urtetik berako selekzioak deitu ninduen jokatzeko. Hau da, konbokatorio hori ikusten baduzu, Iker Casillas egon adibidez, Real Madrideko ez da izen bat, Barcelona, Real, Atletico Madrid, Valencia eta Elgoibarko bat ezaguan, ez? Oso gauza berezia izan zen, esperientzia itzela, porque Wembleyn jokatu naban, Elgoibarren jokatzen nabala, nin mintxetan jokatu naban domeka baten, da hurrengo eguestenean, Wembley sarrian, Inglaterran kontra jokatu gendun, 15 urte zazpiko partidu bat, non 20.000 lagun zeuden. Han 80.000 sartzen dira, eta orduan gutxi ematen dau, baina danak zauden, akoratzen naiz baten, grada baten, betetza zeben, 20.000 lagun 15 urteko umiak ikusten. Nire lehenengo viajea bioian, dana izan zen. Esperientzia bat, ezin jaiztu, ezta. Elgoibarren jokatzen gainera, hori kuriosuena, ezta. Akoratzen naiz nizia bota nitxun ere bai, gu botak erosteko bagenekoan etxe, baina han asko apurtzen gendu zen gu, eta inok ez egun erregalatzen guri botek, eta botak erdi apurtakoekin jo nintzala Wembley jokatzera, eta komentarizo bate inok adarra ere josiela, eta hori uruan daukat. Hori gertatu zanean, Wembleyra jun, prensan ere agertzen hasi zen amengo periodikoetan pixkat nola Elgoibartar bat kurioso izan zanez. Elgoibarren jokatzen ume bat, mutil bat, nola jun zan Wembley jokatzera orduan. Berriro Realak aktiba usaban bere ojeadoren zera, berriro proba medikuekin ziezen, ondo urten jata zen, eta berriro Realea bueltatu nintzen juvenietan. Bai, 19 urtekin debutatzeko aukeria, ukinaban, Realekin, Clemente zen entrenadoria, eta umetako ametza. Ez da metarik ez euki, baina ametza ba nitxun. Nik enak ameta Realea jatzia. Inoiz San Miguelen baloiokin nemilean nien, baina ametza bai. Ametza hori izango litzake, ametzak inalkantablia dira gehienetan, eta horrati dira ametza hor politxea dira hor dago mitxarte. Eta lortu naban, ametz hori betetzean, itxan nahi gabe, ahi hauzen, eta orgulloso nago, hortaz, arro nago. Eta bueno, hala izan zen. Atletico Madriden kontra izan, Vicente Calderonen, Madriden. Eta basan aurrelari bat, holandar bat, nik zaindu behar naban, eta auki gendun tirabira batzuk eta bruka batzuk, eta azkenean txartel gorriak espulso eta gelitxo nintzen, espulso niziaten lehenengo partidu bai, debuta. Partidu nahi naban, gu ondaukat, txarrak asko inditut, baina onak esan bidean ez, partidu nahi naban, baina 30 minutu no espulso zen. Urte hortan jokatu naban asko, partidu gono titularre jokatzen naban partidu guztiak, temporada bukatu arte. Eta pixkanak handik 3-4 urte honetzen errealian, pixkanak asmintzen gota gutxi jokatzen, gutxi, eta bat ere jokatzen gaino. Eta ilusio ere galtzea gaino esango nuke. Realetik Algetira seago nintzen, bigarren mailan, handik Rayo Vallecano, segunda B, bigarren B maila, Real Unión, Lemoa, Zamora, berriro Real Unión, eta Lemoa, eta Beasainen hirugarren mailan bukatu nahi, dela urte terdiero. Eta ja, ikusi nahi nahiko esan. Beasainen, amaitzu hirugarren mailan, ja zitzen monologoak eta egiten, kontzertuak egiten, esan erreza klub profesional batekin, hau da soldata ematen dian klub batekin hori konpaginatzea. Zapatu baten goizok irutan altago zapatzen nagoan, da domekan partidu barruan. Futbolean segitzeko, hirugarren mailan Beasainen nintzen naban, esplikau nion ere zehaz esan, diru ere, noski soldata txikiagoa esan, baina nik libertate horrekin. Nik besta gozatzen nitxula eta partiotara joan nitzela, entrenatzea bai, baina batzutan ordu raroetan ibiliko nabala, txetik gau. Eta, hantxe ja Beasainen urte dut egin, da, telebistatik eta lana etorri jatan, eta ja zenaban beste bide batzuk hartu dira, adina ere bai, nahikua, eta telebistako bi heldu nion, eta monologo eri. Futbolista bat entzat futbolaratzea, eta 34 urtekin, ja persona adin sarreko izetia, zure lanerako hori ez da bat ere xamurra,
30 urtekin, sarrasea zure laneako. Eta beste bizi hundi dakazu, bizi luze bat aurretik. Eta seri heldu ez da errezan, niri utzi aurretik etorri jatan gehiago gustatzen jatan, futbola baina askoz gehiago gustatzen jatan ibilbide bat hasteko aukera. Eta erraza izan da, oso erraza. Lehenago etorri balitz, lehenago lakonan.